Haupa, arratsaldeon, ostirala, astearenak egin du, akabo fini bukatu da. Eta gure gaurko gonbidatuek egin duten bezala, guk ere, barrura begiratu behar dugu, itzulipurdika ibiliko gara, gure inguruan, behin eta berriz, gutik abiatu eta gurera abiatzeko, ze astea nola hasi genuen gogoan alduzue, okulistaren gana joan ginen, begirada, hobetu beharrean geundela, miopiak ere bagenituelako, eta ikuspegi feminista nola landu hortxe aritu ginen. Begirada feministak eskatzen du ere begirada antiarrazista bat eukitzea, begirada intersekzional bat eukitzea, ezakit gure mendebaldeko betaurreko hauek ere ezakit posible ditugune aparkatu betiko, baina jakin posible diala kendu eta beste mundu batzuk edo eta beste mundu ikuskera batzuk existitzen diala. Eta Maider Galardiren esanei segida eginda, saiatu ginen, arrazakeriaren kontrako egunean, haiei entzuten, San Franciscotik zuzenean etorri ziren artistak. Cuando dices la verdad no les va a gustar, te van a mirar, van a rechazar. Dicen que no respetas la cultura, que vienes de afuera, lo tuyo les molesta. La melanina llama la atención, años aguantando esta situación. Siempre lo mismo, siempre la misma hueca. Jasaten zuten, abisatu ziguten, ez da, Beto Esnaik eta Abdu Jamanek, eta koherentzia mantentzea zeinen zaila den, halako printzipioak dituzunean, borroka guztietan saiatu bai, baina denetan txukun ibiltzea, eneko bide gainek gogoratu zigun, batzutan kostatzen dela. Etengabeko koherentzia hori ez dela posible, eta buruko min batzuk ero, frustrazio batzuk ere sor ditzakela, hainbeste gauza ditugu, hainbeste ajeman, hainbeste zeregin eta hainbeste inpaktu alde guztietatik, denbora guztian oso koherentea izatea ezinezkoa dela. Horregatik eta naiz eta gogorra eta zaila izan, hobe dugu Aitor Bengoetxeak UEUko zuzendariei berriak dioen bezala dana umorez hartzea. Eta ze esango dizut, benetan uste gauzak umorez egiten direnean beste zentzu batzu daukatela, eta atsotiz horrek zera, galtzen den azken gauza itxaropena dioen atsotiz hori dela eta agian umorea litzateke, umoririk gabe zer daukagurko. Hori zer daukagun ez zer segurazki horretik umorerik ere ez da faltako gaur, baina barrura begira jarri behar gara gure lehen gonbidatuak egin duen bezala. Pista bat, begi hoiek zeinenak ote diren, begiratu ere badu sakona, batzutan malenkoniatik ere asko du, nostalgiatik, eta musikaren bidez azaltzen dituarek barruan ikusten dituenak. Nortaz ari garen? Sara Zozaia, bera hariko da gaur, zuzenean gaur bertan aurkeztu duelako single berria, Misti izenekoa, eta oraintxe zuzenean entzuteko sortea izango dugu. Bestetik, guk egin dugun bezala digresioa, ez da, hasi eta bukatu Auskalo zer esan nahi genuen, horretan aritzen da gurean Juan Cruz Lakasta, gaur ere izango du horretarako aukerarik, eta ostiralero bezala, zinema kontuak ahotan, hortxe etorriko zaigu, Ander Barinaga Errementeria. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, It's OK, bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, It's OK abildua eitb.eus. Eta atariko abero biltzeko, gaur ere kantu bat beharko genuke ez da, no genena aukeratu dugu, benetan bideoklip bitxia osatu dutelako. Ikusiko duzue bertan, nola lagun kuadrilla bat elkartu den, baina guk egin dugun bezala, eta gaur horretan hariko garen bezala, gero norberak bere burari begiratu, eta behar bada diot, ingurukoak ere desagertuko dira. Sentia izango naiz orain, orain.
Ikusi duzue, belartze horretan, melena airean duela, nora abiatu ote da Sara Zozaia eta helmuga data bat, gaurkoa zelako agindutako eguna, gaur aurkeztu duelako Misti eta hemen ere jo behar duelako. Berak horixe barrura begiratu, bere iragana aztertu, mapa bat osatu, nun oroitzapenak eta asmoek denek baduten zer esanik, eta holako abesti dotoreak osatu. Aurrera, Sara, nahi duzunean? Era muy joven y tú más, lo de tú más ya me da igual. Te estoy leyéndome querías. A veces sí, otras veces yo. Nunca me hablabas de verdad. Intento hacer que no te duela y es peor. Paso al lado del cole y fue, es como volver a empezar. No sé si quiero hijos, quiero verla crecer. Perdimos tanto tiempo que ahora no sé cómo volver. Deduzco que está bien, que estará mal. Siento que va muy lento, pero que queda la mitad. Y esa mitad no es lo que yo. Esa luz es terrible. Quiero volver a empezar y luego que vamos mejor, peor. Basta que tienes miedo, pero me dejas por Skype. ¿Cómo me voy a sentir especial? Sé que si lo intento, puedo escribirlo para allá. Antes al menos me hacías llorar. Te daré un intento. No somos nada, pero sí. Tengo que hacerlo bien por ti, por mí, por ser feliz. Misty, te quiero mucho. Me salvas de la verdad. Y lo peor, nunca sabrás hablar. Nunca es el momento, pero lo quiero hablar ya. Ya dormiremos cuando cierre el cielo. Siento decirte esto no era para ti, pero me deja ver así la mierda que he sentido. Ba hortxe, Misty, Sara Zozaiaren lehenengo diska luzea izango den Nararen aurrerapena.
gaur estreinoa, eta nun, eta hementxe gainera zuzenean entzuteko zorteare izan dugula. Eta oraintxe segurazki zuek buruan duzuen, galdera bera izango dugu guztiok buruan, norden misti, naiz eta beste 11 galdererako aukeraren ematen duen kantuak, zenetan letra sakona da, Sararen akoikoak diren bezala, Sara Zuzaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta eskerrik asko, eta zorionak, abesti dotore horrengatik. Ze, esan dut nik, galdera asko uzten ditu airean, ezta? No sé, deduzco que estar bien, estar mal, está bien. Barrura begiratu duzu oraingoan ere, ezta, letra honekin? Bai, esan duzu, nire letrak izaten dira normalean, barrura begira egindakoak. Eta kasu honetan, niretzat igual izan da letra zeintzuena, edo gehien ireki naizen momentua idazten nuen horretan, eta beldur pixka bat baita eragin dit. Biluztearena, jendaurrean horrek beldurtzen zaitu? Ohituta ere bazauden arren, zezuk esan duzu bezala, zure letrei eta arreta berezia jartzen diezu, ez dakit zure burua musikaria zarela garbi dago, letragilea ere bai, batetik edo bestetik nondik ote duzun gehiago? Ni musika gehiago konsideratzen naiz gehiago, eta egia da geroz eta gehiago maite dudala letrak idaztea. Eta garrantzia gehiago ematen diot baita ere. Eta uste dut kasu honetan, abesti honetan horretarako, aukera eman dio dela letrari, eta horregatik iruditzen zai nahiko letra zuzena, eta nahiko zaila baita ere grabatzeko momentuan adibidez, kriston lotxaz beteta hasi nintzen grabatzen, eta gaizki pasa nuen. Bai, Bai. Oso barrura gizartu zinelako, edo? Nik uste lotxa ematen zidalako produktoreak Jonek entzutea letra hori lehenengo aldiz. Bai, lotxatia zara zu, ez? Plaza emakume baino ez, barrura begirako hortan zer da hori da? Lotxati izatea, prudentea, hor muga non dago? Nik uste dut, ez dakit, bainaiz lotxatia, baina eraberean ez. Eta uste dut nire barruan dauen hori ateratzeko agian beldurtia baina zela. Eta horregatik musika erabiltzen dut hori egiteko, baina beti letrak bigarren zentzu batekin edo ez. Bai, ze abestiak berak ere ala du. Hasiera batean pentsa dezakegu, pertsona bateaz ari zarela, ez? Edo horrelako maitasun historio bat edo egon daitekela, ez da? Gaina gogorra da esaten diozuna, ez? Iraganean behintzat negarre eginarazten zen idan. Orain, pertsona bati hori izatea ere, bada, ez? Esateena, lehen gure eretzan erresa, negarre eginarazten zen idan, orain hori ere ez. Bai. Eta egia da, ni agian naiz oso konstiente orain, egin garaian bai, baina orain ja ez, baina jendeak entzuten duenean, bai sentitzen dugu, ostras, lehenengo ondo zaude, eta gero pixka gogorra da ez, esaten duzun guzti hori. Baina gero eraberean abestiaren bukaeran bai azaltzen dut. Horra azaltzen delako misti zein den. Bai. Edo zein zen. Bai, zein zen, ze gaur konturatu naiz, ja, ez da bizirik egongo. Ez da bizirik egongo. Baina zu bai zaude bizirik ari esker. Bai, metafora baten bidez azaldutako zehose, baina bai, horrela da. Arek zuri bizitza salbatu zizun, eta bizitza salbatzeko modu asko dagoelako, ez? Hori da. Eta txakurrak ere, jakin badakigu laguntzaile direnean, ez? Alaxe ibiltzen direla, erreskate kontuetan eta, baina erreskate hori metaforikoa izan zen zure kasuan, ez eta txakur bat ere tartean egon. Bai, guztiz, ondo esan duzu. Gauza, izan zen 15 urterekin joan nintzela Inglaterrara, eta bertan negoen familian ez duen aurkitu, oso egoera zailak bizi izan dituen, eta lagun bakarra edo, babes bakarra sentitu nuen txakur horretan. Etxe horretan zegoen txakur horretan misti izena zuen, eta esaten dut ez, letran, ze gaizki izango dezulako inoiz esan ze bizi izan zenun edo ze ikusi zenun, ez? Eta, txakur horretan gogoratu nintzen duela gutxi idazten hasi nintzenean kanta. Horrela hasten da harremana eta gero joaten da obera edo okerrera edo batzutan biak batera. Joan daitekelako harreman bat bai aurrera eta bai atzera, ze hor zuk ere hitz jokoa egiten duzu, ez? Empieza a ir mejor, peor, peor, horrela joku horrekin, ez? Hori da, bai, ezakigu ze pasako den. Eta
iruditzen zaidana dela pixkat ziklikoa eta bukle baten barruan bezala gaudela eta bestea bai daka pixkat bukle sentsazio hori eta konklusio bakarra da zakidala zer pasako den hemendik aurrera. Orduan ondo gaude, baina okerrera goaz eta gaizki balen gaude hobera goaz. Bai, eta horret izaten diozu, sentitzen dut horrela esatea, ez? Baina horrela hornek ikusarazten dit, ze kakazarra izan den hausen niretzat, ez? Edo, que mierda ha sido para mí, ez? Bai, eta era berean baita ere azaltzen dut esaldi horrekin, nola idazten dugun momentuan askotan esageratzen ditugun gauzak, ez? Barkatu ze igual hau esan zuretzat eta zuri esan dizut. Ja, bai, batutan parean zu tokatu zara eta zuri esan dizut, baina behar bada besteren bandeukan buruan, eta zuk ordaindu duzu haren pekatua ere. Hori da. Bai, zezuk esan duzuna, ez? Uste dut zintzotasunak baduela, zure musikak zintzotasuna baduela, ikusten delako artifiziorik eta ez dagoela, muinera zoazela, ez? Eta hor ez dagoela distraitzeko edo aukerarik ez dagoela. Hori da zure letra, zure abestia, eta osagaiak eta kendu dizkiozu benetan garrantzia ematen diozulako mezua helarazteari. Bai, ez dakit, txikitatik, etxe beti dakat buruan anekdota, nola lehenengo kanta idatzi nuena zen Negar gurea izena zuen. Eta hori izan zen 8 urterekin edo horrela. Akordeia jotzen nuen eta akordeoian egin nuen kanta. Bai, zezu musika mundan alaxia zinen, ez da? Akordeoia ikasten, ez? Txikitatik, gaztetatik. Hori da, hori izan zen ere lehenengo instrumentua, eta ez dakit, nahiko adore dixentenekan txikitan, orain konturatzen naiz. Erakutsi nion irakasleari, bera, hau egin dut, Negar gurea. Eta bai begiratu zidala, pixkat harrituta, ez? Nola, zergatik aukeratu duzu, ez, hitza hau eta... Era berean hori bitxia bada, ze segurazki zure lehen kantu horrek zoriontasuna izango balu, irakasleari ez zion hainbesteko harretarik deituko, ez? Baina Negar gurearekin segurazki kezkatu egingo zen. Oraindik ere negarrari alako konnotazioa ematen diogulako. Bueno, bai, guztiz, eta ematen du beti ondo egon bergarela, eta bai kezkatzen gaitu nik usteet ikustea aurrekoak vulnerabilitate pixka bat edo puntu bat erakusten duela, ez? Eta niretzat musika egiteko arrazoi nagusia hori da, botatzea dudan guzti hori. Eta normalean esan dudan bezala ateratzen dugu agian, ez dakit, itzalak, ez gure itzalak ateratzen ditugu, agian beste zatia baina bueno. Baina euskortasun horrek era berean ere badu erakargarritasun bat, ez? Eta orain joango gara irudira. Misti, esan dugu, ez? Entzuten ari gara, zuzena entzun zaitugu, bideoklipare ikusi dugu, azalare ikusten ari gara, ez? Eta hor agertzen zarazuk oso begirada sakona duzula, ez? Zuzenean begiratzen diozu begitara aurrean dagoenari. Ez duzu saiakerarik egiten ere, hemen nago ni esateko, ez? Batutan ahalduntzearekin ere lotzen dugulako jarrera, oldarkorrago bat edo ausartago bat. Zurea da gehiago begiratu bat, esan ez, ea zer topatzen duzun hemen nire begietan? Bai, oso ondo deskribatu zuen lagun batek esan zidan, badago jendea oso gestu gutxi eginda asko transmititzen duena, ez? Eta zuaietako bat zera. Eta nien ez igual oso konstiente, baina egia da horrela dela, eta ez aidala ateratzen beste mugimendu handiago batzuk egitea, edo beste presentzia bat sortzea, ez? Hor nago eta, bueno. Lehen aipatzen genuen musika gaur egun begietatik ere sartu beharrekoa dela, ez? Hortxe konsumitzeko moduak eta ere aldatu direlako, garbi dago irudia eta ere landu duzuela, ez? Maider Agirrerekin eta Amairu Estudiokoekin, eta egin duzu hor lan fina, ez? Bai, izan da esperientzia berri bat niretzat, deskubritzea mundu oso bat irekitzaia dela, zaidalako ez dela bakarrik abestia, eta bai normalen portada eta hori bai, baina kasu honetan izan da lanketa oso sakon bat baita ere zer nahi genuen transmititu, zer nahi genuen lortu, eta argazkiak, bideoklipa, portada, dana. Izan da kriston prozesu luzea gainera, eta ja pozinago, bukatuta dagoelako. Eta hau da zizkamizka bakarrik, ze gerora iritsiko da diska, nara, eta bertan 10 abesti. Honetaz gain, beste 9, bederatziak ere hildo beretik joango dira, edo badago pistarik ematerik? Bai, ez da hildo beretik joango, eta gainera lehenengo abestia aukaleratzea izan da nahiko erabaki, ezakit arriskatua edo ez, ze diskan produkzioa handia dago, eta ezakit badaude, esan genezake abesti komertzialago batzuk badaude,
Eta, baina, hau erabaki dugu lehenengo ateratzea, dalako oso zintzoa orain izenarekin, eta esan dezakegu diskan etorriko den guzti hori ezberdina dela, kantonetatik, baina esentzia berdina dauka da. Hori da, zai egon beharko dugu, ea noiz iristen den, hori etorkizuna izango da, baina iruditzen bazaizu iraganera egingo dugu, bai? Ze zure diskografia errepasatuz, iaia zure biografia bera ere errepasatuko dugu. Susmoa dudalako, momentuan ateratzen duzun abestiak, zuzer horri zein puntutan zauden pista batzuk ematen dizkiguzula. Ez dakit, terapia gixakoa ote dan, momentu hortan nola zauden, bakarren bati kontatu beharra, abesti bat egingo dizut eta hortik aterazuko ondorioak, ez? Ze, hortxe, aipatu dugu, akordeoia ikasten hasi zinela, oso gaztetan, formakuntza ere sendoa daukazuzuk musika munduan, baina esperimentatzea ere gustatzen zaizu, eta horretik akordeoia eta alde batera utzi, gitarra ere bai, gaur tekladuarekin ikusi zaitugu, autotunearekin jolasean ere bai, bueno, esperimentaziotik asko dauka zure musikak. Bai, eta imperfekziotik baita ere. Eta nik uste hori dela zehose onartzen dudana, eta gainera gustatzen zait, ze kontekstu bakoitzak ematen dio musikari zentzu bat eta norabide bat. Eta horregatik askotan, saiatzen naiz instrumentu berriak sartzen edo agian ni naiz pianista. Eta esan didate, ez zu ondo jotzen. Ez da beharrezkoa ere. Behar dudana lortzen dut, ez? Nire erara binoteak balin badira, binota dira. Ez dagoena da itxurakeriarik, ez? Jakin ez dakienak, dakienaren itxurarik egin hori ez. Ez, gainera igertzen da, hori da. Baina, bai, nik uste musikaren polita hori dela, azkagu herramienta pila bat, eta ni akordeonista naiz. Lehenengo, ezer baino lehen. Kantaria ere, nik abesten den ere hautsarekin, baina ni akordeonista naiz ikasi dolako eta kriston ordua sartu dizki dolako. Baina gainontzekoa, irutzen zait, ezakit, jolas bat bezala. Diskografiari erreparatuta, zure atzera kontaketa gixako bat izan zen, aurrena 2008an 3 atera zenuelako, gerora bat etorriko zen, ez? Hor tartean ere hainbat abesti eta azkena berriz Rosa hartuko dugu, ze esan dugu, ezta? Momentu batzuk badira bizitzan ilunak direnak, arrosa kolorea zoriontasunarekin eta ere lotzen dugu, baina zuk arrosa hortan edo rosa hortan heldutasunerako jauzia zari zinen, ez? Nola izateko, koskoletik atera naiz, orain arte hor babesean edo nengoen, pixkatez, gaztetasunaren, nerabezaroaren irudiarekin edo, baina iristen da momentu bat, jauzi egin behar dudana eta helduen mundura salto egiten duena. Hor, badago hauste bat, eta hau Rosaren ostean dator. Heldu izaten segitzen dugu, noski. Eta heldutasunarekin gustora edo damututa heldutasunera jauzi egin izanaz? Gustora. Gainera, adibidez, hau pixkat, ezakit, kurioso da, baina kanak desentea ateratzen ari zizkit. Hain gaztere bai, Bai. Burso elizatearen bentaja hori da, guriz ezkiula aterako. Bizkarrean akaso, baina kaskoan. Egia da, baina gustatzen zaizkit kanak. Eta gustatzen zait denborak ematen digun, ezakit, sendotasuna eta limitea jartzeko baita ere, ezakit, aukera, ez? Nik uste txikitan eta nerabezaroan gehien bat nahi degula izan parte, zeo zerren parte, eta askotan ezakigun norgaren edo nortasun horren bila ibiltzen gera. Eta iruditzen zait orain heldutasunean, badakidala oso ondo nor naizen eta gustatzen zait sentsazio hori. Nahi gabe ere hitz jokoak ateratzen zaizkizu, nerabetasuna atzean utzi zen, nerabe taldean ere ibilitakoa zarazu, ezta? Derrufen, hasi zinen aurrena neraben gero, ze zuk uztartzen dituzu zure bakarkako proiektuak, eta gero beste talde batzuekin, ez? Batzuk izena esan daitezkenak, besteak izenik esan ez daitezkenak. Hori da, bai. Baina hor ikusten da, azkenean saretze hortan ere oso gustora topatzen duzula zure burua, ez? Batekin, bestearekin, eta segurazki haiengandik ikasteko asko ere badagoelako, ez? Bai, eta gehien bat, askotan ematen dit gogoan erearekin jarraitzeko beste zerbaitetan nabilenean horri ikusten diot zentzua. Pentsatzen dut bakarrik egongo banintzen erea egiten, askotan gehiago izango nuke, ez? Aspertuko nintzake. Eta bide honetan ikastea nire ustez da garrantzitsuena, ikastea eta apertura mentala. Eta horrek ematen dit beste jendeak ezagutzea, jende oso ona bere gauzetan, eta bai. Aipatu behar da gainera, esan dugu hauskortasun irudi hori izan dezakezula, baina era berean emakume hausarta ere bazara, beste oso gaztetatik zeure enpresa propioa ere sortzea erabaki zenuelako. Eta lehen esan dutez beste musikagileekin eta saretzen aritzen zarela, beste haien promotore lanetan ere aritzen zarelako gure bazterrakekin. Gazte sortu zenuen.
Bai, sortu genuen, ze izan ginen 11 edo, hori izan zen unibertsitateko kontu bat, hasi ginen 17 urterekin, eta geroztik jarraitzen dut oraindik ere, eta nire lana da, egunean horretan biltzen naiz baita. Besteak beste Benito Lertxundi bezalako maixo handiekin. Eta gero horri esker, esaten diozu beida, Benito, hemen gari garen ez, etorri eta batera bestuko dugu. Entzun hau eta... bai. Irakasleari egintzen nion bezala ez, negar gurearen kantuarekin bezala, Benito Lertxundiren gana ere joan zinen, eta esan ziren duzun, beida, hemen daukat abesti bat, biok kantatzeko moduko. Bai, kostatu zitzaidan bidaltzea, beldurra eman zidan egia esan, baina esan honeske egiten ez badet. Eta hori da musikaren bidean ikasi dudan zehose, saiakera guztietatik aterako zaizkizu 2, 10-etik 2. Orduan, 10 ez badituzu egiten ez da ezer aterako. Eta hortik hasten zara, eta gure Bazterrak Fest, bezalako jaialdi bat ere antolatu, edo, lehen esan dugun diskografi horretan, hain zuzen ere bat izenekoa atera, eta gero zori gaiztoko pandemia ere etorri zen, horrek egitasmo eta proiektu asko eta bere horretan utzi zituen, baina begira, bira bat egiteko ere probestu, eta estatuan barrena ibiltzeko, eta nolabait ere krisietatik ere aukerak atera daitezkela, ez? Hori sinistuta. Eta nire kasuan izan zen, egia esan, krisi honek eman zion diskari zentzu bat, eta nire musikari baita ere ez, zentzu handia eman zion. Jende guztia eserita zegoen ikuslegoan, eta bai, eukinituen aukera asko, nik uste dut krisi hori egon ezan ez balitz, ez nuena izango. Ze hortaz ari garela, zure musika zer eta nola entzuteko musika da. Dantzagarria eta ez da, hasiera batean behintzat, ez? Gero norberak ere dantza dezake nahi duen musikaren arrimora, baina zurea bada, lasai, patxada eta barrura begira, zu zer horri barrura begira aritzen zaren bezala, entzuteko ere barrura begira entzuteko abestiak dira, ez? Bai, eta eserita. Aita gueti esaten du, eserita, publikoa eserita gara. Eta egia da, bai, bidai bat progresibo bat da, bere momentu isila ditu, baita ere bere katarsiak ez, eta nik uste garrantzitsuna da ikustera doana entzule izatea ez, eta horretarako behar da kontekstu nahiko isila eta intimoa, toki intimoak dira egokiak. Esan duzu hain zuzen ere, eserita egon behar hori, zuretzat abantaila izan zela, pandemiak ekarri zuena, beste atzuentzat arazoa izango zen, gaur egun ere kezka ere badago ez da, kontzertuetan, eta badakigulako orain artista handiak ere tortzekoak direla, sarrerak garesti dituztenak, 200-300 euro ingurudan, eta zuzer hori promotore ere aritzen zaren horrekin, uste dut atalaia aproposa duzula, pixkat merkatuetan nola dagoen azaltzeko, ez? Ze arazo dauka horrentxe merkatuak, musika merkatuak, edo zer kostatzen zaigu gehien? Entzule bezala edo musika... Biak bezala galdetuko izut, eroskin bezala bi bider bat. Egia, analizio daukat oso garatu da, baina nik uste, bai, oraintxe bertan, musikaren industrian ikusten ari garena da, sortzen ari direla musika produktuak oso konkretuak direnak, eta eszena orokortzen ari da produktu merkatu batera. Ez daude bandak eta India nahiko deskafinatuta zela ez, entzuten da. Eta bai daudela artista solistak, abesten ere batzuk ezakitenak. Orduan, ari da, oso azkar ari da garatzen, eta esango nizuke, igual analizi hori ez daukadala oso argi ez dara, ze uste dut nire generazioa ez, urrengo generazioak daukala orain etorkizunaren gakoa, eta ezakit oso ondo zein den, baina eta ez dut ulertzen oso ondo ez. Baina haien bidelagun izango zarela, bai, hortarako prest daudela, ez? Bai. Horre elkarbizitza hortaz ari ginenean, ez, musikarien eta musikari eta entzulen arteko topalekuak eta behar ditugula, batzu topalekuetan ere eroso zaude. Batzutan kostata zurea hitz egiteko, lehen aipatu duzun bezala, baina jakinda inguruan goxotasun hori eta anaitasun, aizpatasun hori baduzula, hor bai. Bai, eta gainera nik uste, estatu mailan adibidez daude arazo asko proiektu musikal bat aurrera eramateko. Adibidez, Madrileko artista batek Madrilen jotzen du eta hurrengo urtera arte ez du berriz Madrilen joko. Eta Euskal Herrian daukagun zortea da kriston zirkuitua degula. Orduan horrek albidetzen du hemengo sektoreak, nire ustez benetan zorte handi daukagu giratzeko gaitasun hori ematen digulako. Eta horrek baitara egiten du proiektu asko garapen baten egotea, eta gure artean ere sortzea profesioaren, ezakit,
gremio bat bezala, ez? Bai, ez da. Anaitasun hortaz ere hariko gara, baina aurrena bintzat eta bukatzeko opatu beharko duguna da, zuri bere egunean mistik bizitza salbatu zizun bezala, misti honek ere bakarren bati bizitza salbatuko diola, akaso ez? Haiek entzundakoan, behar bada bere burua islatuta ikusiko duelako eta lagungarri ere izango zaio. Bai, eta hori espero dut, behintzat kuriosa egiten zait ikustea besteak nola entzuten duen nik egindakoa, eta gogoa dut horretarako, eta espero dut da jendeak gozatzea. Horixe baietz, eskertzen dizugu etorri izana, Sara, estimatuta. Eta orain beste abesti bat jarriko dizut, hau ere ezaguna egingo zaizuz, taldekideak ere uste dut ezagutzen dituzula, gertukoak dituzula, Eraul. Badakizu, haiek ere gaur atera dutelako beraien singela, hauek ere diska berria iragarri dute, udazkenerako, baina bai zure eta bai bere diskarako, bai itxaron beharko dugu oraindik. Pazientzia. Hori da, pazientzia. Bizitzan ze importantea da, Sara, pazientzia izatea eta jakitea gauza bakoitza iritsiko dela bere momentuan, gaur behintzat Eraulen abesti honekin utziko zaitu. Eskerrik asko, Sara. Ni esker. Argi gera dadia, Juan Cruz Lakasta, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dala nire sarrera, Iban Bengoetxeak esandakoa dela, baina esan dit. Joudini jarri behar dizut, zegero Lakasta dator, eta Lakastaren antzera honek ere magia nola egiten zuen, babira, hortxe daukazu lotura. Alegia, hitzen maua ditu dizula gure Iban Bengoetxea lankideak, Mila esker. Hori bada, marmolean zizelkatzeko moduko izenburu bat, kasi. Bai, ni aurre aitzin solas batekin entogerren oso gustora entzun dute Sara Zozaia, iruditu zait lasaiago zeundela Merina Gris bezala etorri zirelarik baino, ezta? Kaputxarekin ezaltziren etorri. Hori esaterik ez zegoen. Esan dut lehen talde batzuen izena esaterik ez dagoela. Baina bai, Merina Grisekin nire lasai hon nintzen, eta gustora ze oso jende jatorra zen, baina egia da, lehen kolpe batean jendea beldurtu zitzaigula, hortxe maskara eta ikusita. Du maskararik ez, baina digresiorako prest. Bai, bueno, esan behar nuen, aldi berean, aztoratu nahuela beste kontu batek, ez maskerek eta horrela, baizik eta hasi zaretela aztertzen, non urdindu zaizun hilea. Eta irutu zait, bueno, mintzagai nahikoa aztoragan. Bai, hasi batean esan dudalako ez dudala kanarik, baina gero gogoratu naiz bizarran baditu dala, iruzpala. Horrutziko du kontua, ez ezagun salmontu horretan. Inbidia zer dan. Eta gero, desbideratzen ari nahi zoi baino gehiago zergatik, bada esan duzulako, digresiorako prest etortzen naizela beti, gaur prest bainoago zalantzakor. Bai, eta zergatik ba. Bada, enekielako aipatu ala ez, gelan daukagun elefante txuria edo gelan bainoago Iruñeko euskal giroan, euskal kultur giroan daukagun elefante txuria. Bai, susmoa badut, pentsatzen dut Santi Leone eta Edoi Etxarteren arteko ikamika horretaz hariko zarela, ez da? Aste buranta ikusi dugu Txiolandian. Ikamika mikatz horretaz.
etornintekeen eta mintzatu zer dakit, poesiaren nazioarteko egunaz, baina kulturkronika digresibo hauetan saiatzen naiz, gertuko kulturgai bizi-biziak jorratzen, eta hori, izanen zen horri bizkarra ematea, elefante txuriari bizkarra ematearen pareko zerbait, ezta? Izan ere, nik uste dut, behintzat mundu txorretako guziok ibili garela aztoratuta asteburuan ikusita zer nolako zaplastakoak ematen zizkioten elkarri biok ala biok. Nire kasuan gainera oso gertuko, eta zure kasuan ere oso gertuko jendea da, ezakit, adibide bat emate aldera, Edoi Etxarte 16 urterekin hasi zen gurekin kolaboratzen Euskal Herria Irratian, edo Sus Argitaletxera Gorkarreseren gana nik eraman nituen, bere lehendabiziko poemak, nik neuk, edo Xantiren kasuan bikotekidea konpartitu izan dugu. Artistikoa erran nahi baita. Artistikoa, bane baba. Utziniolarik berrian Seridemonio atala egiteari zaldieroarekin, Santik hartu zuen lekukoa, eta bion artean ni nahi zure aita atala egin zuten. Beraz, gertukoak dira, eta niretzako oso aztoragarria eta oso desatsegina izan da ikustean nola gainditu dituzten red flag edo marragorri edo muga guziak, eskandaluzkoa iruditu zait, eta ez dut sakonduko horretan, irudituko litzaidake kazetaritza horista barka hori kolorekoa egitea eta nahiago, gaiari heldu baina beste non baita. Hori da, beraz nondik helduko diozu, hori saiestuta? Bai, bidea erakutsiko digu beste hainbatetan bezala hasieraz pelikueta handiak, kazetari iruindar handiak, marmolean zizelkatzeko moduko txio batekin hain zuzen ere. Enai saiatuko urrutitik irakurtzen, barre egiten diazulako, beraz ekarri dudan ez hemen nire tabletean idatzirik, hemendik eginen dut. Pentsatzen dut Euskararen normalizazioak badakarrela rollo txarrak euskaraz ere sortzea, baina asaldatuta dago zutabiok bezala, gogorra egiten zaio, baina badauka bertute bat, txio honek, badauka bertute bat azpilikuetak, eta da... Gauza positiborik topatu diola. Bai, esan dut, iluntasunaren erdian argizpia, edo gorotz piloaren erdian bitxilorea, ezta? Eta bada zerbait, esan dut, lotu du euskararen normalizazioarekin, eta izan lezake hortik niri zer pentsa eman di. Eta ze ondorioztatu duzu, ze pentsatu ez ezik, ondorioztatu ere egingo zenuen? Bai, eta iruditzen zait berritik baduela, baina ez horren beste, edo zarrak berri kasu batean, edo nondi behiratzen diozun. Erran nahi baita, nire disko gogor partikularrean burmuinean sakatuzkero bilatzailean, ezta? Edoi Santi polemikak, nola esateko, ateratzen zaizkit, aurrekari penal batzuk anarik esan eluken moduan. Hemeroteka olakoetarako oso krudela da, ez? Hemeroteka burmuina, bai. Beste zenbait gauza anzten zaizki, baina olakoak ez, mingarriak izan zirelako bere garaian, gertuko jendearekin zutelako harremana konparaziora gogora datorkit Santik bere garaian berrian argitaraturiko zutabe bat Kirmen Uriberi buruz oso gogorra, niretzako reflag batzuk pasa zituen, esanez Kirmen izan zitekeela, izen arrunta eta guai edo kul bezalako hitzen euskarazko ordaina, oso gogorra irutu zitzaidan, Kirmen laguna baitugu, eta Edoik argian idatzizun beste zutabe bat zeinean zioen Gorka Orbizuk bere burua saldu ziola kapitalismoari eta Shakiraren euskal bertsioa zela, eta biak ala biak bere garaian oso gogorrak egin zitzaizkidan. Orduan, hemen zein da berrikuntza, ene uste apalean. Bada berrikuntza da, honako honetan, elkartu direla joera bereko bi lagun. Erran nahi baita, aurrekoetan Kirmenek eta Gorkak ez zutela erantzun, edo erantzutekotan liburuetan eta agertokietan erantzun zuten, eta honako honetan bat egin dute biok ala biok. Izan ere, garai haietan oso ongi moldatzen ziren, Santi eta Edoi eta biok defendatzen zuten euskal kulturak behar zuela kritika zorrotzagoa eta gogorragoa, bestela kultur melenga eta antzua ginelako. Eta nik paradoxa bat akusator, urko, iruditzen baitzait, Santirekin eta Edoirekin gertatu denak erakusten digula, bai, ala dela, pentsamendu kritikoa behar dugula, kritika zorrotza behar dugula, baina aldi berean gurea bezalako kultur ekosistema
hauskor eta txiki batean zenbat muga errespetatu behar direla. Nago, hauen bion artean oso gauza politak egin zitzaketela, eta ez dituztela eginen, hain zuzen ere hor muga batzu gainditu dituztela. Beraz, ni kritika zorrotzaren aldekoa, baina mugekin, ez dakit oksimoroi bat ezote. Hor zeinetan izango zuen eraginare sare sozialen gaiak, ez? Azkenean hori plaza publiko batean sare sozialetan egiten duzunean ere beste neurri bat hartzen duela. Nik uste dut azkenean denok irensten gaitula pertsonaiak sare sozialetan, eta bai Edoiren kasuan, eta bai Santiren kasuan, esanen nuke badagoela pertsona eta badagoela alaber pertsonaietik biotan. Ez du sakondu nahi, nor duen arrazoi, norrez, ez du sartu nahi, horretan oso mingarria zait, eta biok maite ditut egiaren aitortzeko. Eta, ez dakit, igual, Salomoniko geratu nahi dudala emalezaki, ezkuntua ez dudala sakondu nahi horretan. Baina diot, pertsonaitik badago, gogora datorkit gogoeta bat aurrekoan egin zuena Santik Gorka berezi hartuak, bere Listor mutanteak liburuaren, ipuin liburuaren kontura egin zion elkarrezketan, argian, tartan zioen, iruditzen zaiola Santiri sare sozialetan sortzen ari direla zenbait erreferente ukiezin, ezta? Ukituzkero, eragiten dutena sekulako kritika erauntxia eta alako lintxamendua, eta aipatzen zuen alakoak badirela abertzaletasunean, euskaltasunean, feminismoan eta bestelakoetan. Eta nik uste dut sare sozialetan hasi garela horrelakoekin mugitzen, ezta? Ukitzen baduten niretzako erreferente den hori, orduan ni sartzen naiz, eta horrek ez du errazten. Baina aldi berean iruditzen zait, azkenean, horrelakoak betianik egon izan direla, eta agian garai batean elite batzuen esku zeuden soilik, eta orain demokratizatu da pixka gehiago, baina pareko guzen aitzinean gaude, berriro, bilatzailea, Juan Cruz Lakastaren Google partikularra dolakaz, Google edo ez da nola izan elitzateken, eta bilatzen dut, molde honetako ikamikak eta egiten dut atzera, eta kazetaritzan hasita berehala, 93an hasi nintzen, Nafarkarian, bai, handi gutxira bekadun bat izan nuen, nola zen? Kankaiu xamarra. Urko Aristi, uste dute urdintzen ari zaiola hilea, hor nun bait. Ordun gaztezan artean. Esatera ninduan, Euskaldun egunkarian, Nafarkaria gehigarrian, sekulako polemika eukizutela Patxiku Perurenaren eta Martxelo Otamendiren artean, eta Patxiku Perurenak gainditu zituen irudika daitezkeen zera guziak, muga, red flag eta guziak, eta ikaragarria izan zen, eta oso ezatxigina. Edo beste polemika bat datorki gogora, orain ikusten ari gara hor, libeloaren puska zulatu nahian. Zein da, pusika, barka. Zein den libeloa, Matias Mujika itzultzaile eta idazle iruindarrak, edo Nafarrak behintzat izkiriatu zuena euskal kulturaren inguruan, sarkastikoa, barregarria egirain aitortzeko, oso krudela eta oso onartezina, hori biliziren, Mikel Lujanda eta Ion Alonso eta beste zenbait erantzun nahian, ez da? Horrelakoak izan dira. Eta orduan, akaso euskararen normalizazioa zer azpirikoetak dioena, aspaldi abiatu genuen. Bai, ez da, dena den gaur adibideak danak oso Nafarrak eratu zaizkizu, Juan Cruz. Bai, eta zer pentsa ematen dit horrek ez pentsa. Bai, izan daiteke, biztan denez, gehien kontrolatzen dudana kultur mundua, euskal kulturaren barruan, Nafarroako azpi ekosistema delako, baina nagor ere badagoela beste zerbait, hemen zatiketa guziak, ezagit, AEK, AIKA, EAJ, EA, Baralar Batasuna, UPN, CDN, orain Euskal Alkartasunaren zatiketa berria, denak gertatzen dira Iruñan, edo bintzat austura hori guziek gurean eukitzen dute epizentroa, ezagit, periferiaren kontua den, uraren kontua den, patxaranaren kontua den, edo zer denuntre. Dena den Nafar pasaporteak enduko dizute oraingoan, Juan Cruz? Txantxetan diozu. Bai. Baina, kasu, izan ere, arazo, gatazka diplomatikoak euki ditu azken astean, digresio herri politikoa da, edo diplomatikoa da, ikusiko zenuen, Alemanian iragarri dutela Nafarroa, edo ezagutarazi dutela Nafarroa, egin dutela alako promozio turistikoa baliatuta, batetik Kontxako argazkia, hori da, eta bestetik Nafarroaren logo ofiziala. Nik txiokatu nuen arrakasta gutxirekin Euskal Autonomia... Orduarekin asmatuko, batzutan asmatu behar da, noiz txiokatu. Ez bon, ez du txiokatzen arrakasta bitzeko, baina grazia intzidean Iruindarren artean laik asko edo atxegit asko jaso nituela, baina gero Iruñetik kanpo baterre ez, eta txiokatu nuena izan zen, ze polita dagoen Horikain ondartza urte sasoi honetan. Horikain ondartza ultzaman dago 79an egin zuen Urmeneta alkatea zenak hor presa jarri zuen, eta Ibai ondartza sortu zuen, eta bueno, grazia badauka Iruñea, baina hortik kanpo gutxi. En fin, hori etzen kontua da, zure eta lur utzi
utzi ninduela ikusteak oso gutxi txiokatzen duen, Maria Txibite lehendakariak txiokatu zuela, honen kontura, esateko neurri legalak aztertzen ari zirela, Nafarroaren logo ofiziala erabiltzen ari zirenen aurka hartzeko, bada hori, uztartzen ari zirelako Donostia eta Iruña. Eta, bueno, hor Lupi Serioskik txiokatu zuen eta osongi zegoen berak kanpotik lagunak datozelarik eta galdetzen diotelarik Iruñeko gauzarik ederrena zein den apaltasun oso erantzuten dira Donostia dela edo Donostia hurbil duela eta nago hortik ere. Gure hondartzak, ez? Gure hondartzak zeintzuk. Donostia ederra dela eta Iruñak bestelako beste xarma bat duela, hondartzarik ez, baina beste xarma bat. Hori da, dena dela zu Herribarrez ari zara, bai. Baina iragan badaukazu. Esan dut, hemen ari gara, polemika sortu zen, Txibiteren txioarekin eta honekin guziarekin, eta batzuk ETV-ko eguraldiaren mapa atera zuten, eta urko oso lotuta zaude horrekin, eta gainera, erdi Gipuzkoara, erdi Nafarra zara, infiltratua. Hori beti argitu dut. Jaio, bai, Ibarran jaio nintzela, baina hilebete nuela ja gurasoekin Nafarroara jo nintzela. Hori ja konponduta da. Hori da, zuk esan duzuen merotekara, zure burura jotzen duzun bezala, kazetere Googlera jotzen dute, eta gero hortxe topatzen dute, baina tira, egin dezagun aurrera. Bai, aipatu nahi nuen, segituz pixka beste digresiotxo, bandik tesi nagusia bota dut, tesi nagusia zen, argi gera beri, kritika noraino egin daitekeen gurea bezalako kultur mundo txiki eta euskor batean. Gero ja digresioak datoz, eta orduan, aipatu nahi nuena zen, honen kontura badaukagula, beste, kontu diplomatiko bat Euskal Lurraldeen artean honako honetan, hau da Euskal Herri barruan, eta da Nafarrok, eta bereziki Iruindarrok, Euskaldunon hiri buruzagiko herritarrok, zeinen edo herritarrok, zeinen astoraturik gabiltzen, Iruñea, gure hiriaren izena deklinatzeko moduarekin, izur eta lur nago hor, Iruña astiz, eta arestian aipatu dugun Asier Azpirikueta, eta gaizkan anguren jotakeari dira, nik zerbait idatzi nuen, egiaren etortzeko erori nintzen horretan berriki Irati pelikulan ez zait hemen aipatu genuen, horra amaieran jartzen zuelako Inigo Aritza izan zela, Iruñako lehendabiziko erregea. Bueno, badakizue, kontua da, izen propioa dela, itxatxirik ez, beraz, etxe bezala deklinatzen da. Iruñeko? Bai. Ederki. Orain ze gertatu den, bada, EH Bilduk aberri egunera deitzeko jarri duela denok Iruñara, da Iruñera izan beharko luke, Arnaldo Otegik ere egin zuen, baina gero borratu zuen. Eta gero torri zen GKS nola ezpa ezkera bertzalearen arrimua, beste irtenbide bat ematera, eta egin zuen kartel bat euskaraz, eta beste bat gaztelania hutsean. Eta Vitoria Gasteiz, Gasteizko Gasteiz zuzenduriko kontua zen, eta bestean Pamplona, txorizoa bezala besterik ez zuten jarra. Eta berriro aztoratu ziren Iruindar guztia, baina nola da posible, eta uta beste, eta arazo diplomatikoa. Bada, honen kontura, nik gogoeta, ez dute den arazoa anormal samarra garela. Anormalak linguistikoki. Argi gera bedi, umore kapazitista ez dute ginen, inora, ez du gorti joko, ez Euskararen normalizazioa, Donostian asko normalizatuago dago kontua, ezta? Eta zenbatetan esaten da Donostin, Donostira, eta olakoak berez haitxatxea duelarik, eta inork ez du itzerdirik esaten, eta normaltasunez hartzen dute. Bada, bueno, Iruñerrik euskaldunoak agaso gogoetatxo bat egin behar dugu, eta lasaito pixka kontu honekin, iruditzen baitzait jada nahiko astun izaten hasiak. Nahiko antinafar zabiltza. Beraz, minutu bat daukazu hortxe konpontzeko karma orekatzeko. Denbora ere gainera dator. Gaur etzara azkena, baina denbora ere kontra dugu beti. Labur eginen dut. Begira, besterik gabe, orekatzeko karma hori, nabarmendu nahi nuen, zernolako guzta datorkigun, Iruñerriko estenan aspaldi esan nuen, loraldian ari ginela, horrekin ere eztabaidak eduki genituen. Eta hemen gerora ere ipatu izan dugu, zuke ju agertu zinela, agendak nola genituen, eta geroztik ere eman digu mintzagairik bai. Bueno, bada, kontua da, hori, usta ikaragarria, loraldi badaukagula Iruñeko estenan zalantza izpiri gabe, eta, loraldi batzu musikarekin lotuak, eta beste bat literaturarekin. Hor, Garazi Arrulak atera du liburua, ez dut esanen zoragarria denik, oraindik ez dudalako irakurri. Nik hasi berri datorren astean etorriko delako gurera. Nik datorren astean elkarrezketatuko dut txapaldizkarirako. Aurrekoa ikaragarri gustatu zitzaidan gu orduko haiek, eta horregatik itxuan eskatu diot elkarrezketa. Eta bestetik musikari dagokionez, txundituta nago, izan ere, aste honetan aurrerapen kantua atera dute ibilbediko lagunek, badakizu, perimetroarena, disko berriarekin datoz sarri, asteburuan aterako dute aurrerapen kantua, haiek ere disko berria daukatelako Thatchersekoek eta Broken Brothersekoak ere grabatzen ari dira, beraz, ikaragarria da. Kontua da, ez dutela bideorik kanta berriarekin, perimetroarena horrekin, eta aukera profitatu dut.
kontu zarruno bat egiteko, azpikeria bat egiteko, lehen diskoko kanta zar bat ekartzeko ikaragarri ederra iruditzen baitzait, eta agurtzeko oso ederra iruditzen zaidalako. Bueno, badira, hasi egia da kontu zakarrekin hasi garela, ez? Eta bukaeran berriz, musikak mantxotzen omen gaitu guztiok, eta denok mantxotzen garen, ez? Eta hor barruan dugun basati hori atera beharrean, denok ere koxoago eta ibiltzen garen. Santiri eta Egoiri eskainitako kantua, konparaziora. Ea noizbait berradiskiteturik ikuste ditugun ez dut uste. Egiaren aitortzen. Denborak ere esango du, ezta? Edo behintzat gehiago erazaria Juan Borroka. Bestelako borroka nahikorik ere baduguta. Eskerrik asko, Juan Cruz, estimatuta. Horre rotulua jartzen zuen bezala, denok dantzatu izan dugula inoiz kantu hau, eta orantxe Ander ikusten nuen Larri esanez, ez altzaigu dantzatzea tokatuko, Ander Baina Garramenteria, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuere dantzatutakoa, ezta? Pues momentu ematen, seguruenik. Nork ez du dantzatu. Batzuk estilo grazikiagorekin, besteak gutxi horrekin, baina dantza mentzat saririk ez ligukete emango. Niri ez behintzat. Ez, baina sarietaz behitz egin behar diguzu, ze zinema kontuetan gaizki hoitzen hasi gara, azken aldian sariak besterik ez dire iristen Euskal Herrira. Bai, sari denboraldia ja bukatutzat ematen da Oskar sariekin, eta asmatu genuen, ez ginen oso urrun ibili, Everything Everywhere All at Once. Egi hona izan zenuen. Asmatu genuen. Ez merezizuelako, hori de esango izu. Bigarren aukera eman nion, agindu nuen bezala. Eta nekez. Lehenengoaren susmo berdina. Niretzat ez, beste batzuentzat izango da, baina nire. Bai, batzuentzat, bai, behintzat. Eta ez dina aipatu gabe utzi, aurreko astean Malagan izandako albiste honak, Esti Urresolaren 20.000 erle espeziek irabazi zuen urrezko bizitza. dago, Berlinen ostean, Malagan, bisari gainera, baten faltan, bueno, eta gero Patriziak ere hirugarren bat. Hori da, eta bueno, sari ez ari garela, aipatu genituen Goya sariak, eta gaur bi proposamenekin nator, Cesar sarietan, Frantziako Akademiak ematen dituen sarietan, eta Goya sarietan film honenak ekarriko ditut. Eta Frantziatik hasiko gara. Le nuit di dus, edo nire frantzesa. Bai, nirea ere ez da ona. Alako modukoa ez? Hori da. Zerderaz edo amabiaren gaua. Amabiko gaua, eta horrek irabazi zuen film honenaren saria, eta hori gomendatzera nator. Hego Euskal Herrian ezin izan da zinemaretoetan ikusi, eta zuzenean estreinatu zen filmin plataforman, Ipar Euskal Herrian ordea bai, eta honek ere 10 nominazio izan zituen Cesar sarietan, eta 6 irabazi zituen, tartean garrantzitsuenak diren horiek, ez? Pelikularik onenarena, zuzendari onenarena, Dominique Moll da pelikularen zuzendaria, gidoi egokitu onenarena, eta, bueno, saiatuko gara ikusten zergaitik alde batetik izan den horren saritua sari hauetan, eta hautatu duten Frantziako urteko pelikularik onena bezala, eta bestetik, zergaitik hemen gurean ezin izan den zinemaretoetan ikusi, badaudenean, ez? Berez, frantsesak diren hainbat pelikula gure zinemaretoetan. Kaskarragoak ere etortzen direla, eta bat ona izan da, zergatik ez, deigarria da. Deigarria da, eta hor gaira joango izateke. Bueno, labur bilduz, eta ez dut spoilerrik egingo, pelikula bera ere hori baita, ez? Bueno, hau hasten da, polizia ikerketa bat da, polizia ikerketa gordin bat, baina hemen thriller edo misterio edo junudu itez, nor kildun nor hori argitzea baino, hasieratik esaten digute, hori, Frantzian urtean 800 bat hildako ikerketa, hildakoak, hiltzaileak nortzu diren argitzeko ikerketa jartzen direla martxan, eta horietatik 20%
ez dela argitzen, ez? Eta hau dela kasu horietako bat. Horrela hasten da pelikula. Bueno, esateko modu bat, hiltzailean orden jakin nahi baduzu, hau ez da zure pelikula, ez? Eta gordintasun horretatik abiatzen du pelikula, ez? Izan ere, martxoaren 12ko gau horretan, pertsona batek, aurpegia estalita daukan pertsona batek, gazte bat gasolina bota, sua eman eta hil egiten du. Eta horrela hasten da, ez? Eta orduan, pelikula osoan zehar, bagoaz, ikerketa hori ikusten, jakinda, ez garela iritsiko, ez, jakitera, izan ere, hau benetako kasu batean oinarrituta dago, eta 120 horretan kokatzen da, ez. Eta nik uste dut hori dela, ez, interesgarri egiten duena pelikula hau. Harrapatzen zaituela, jakinda ez duzula bukaera hori jakingo, eta bere gordintasun, uhertasun horretan, ez. Azkenean bihurtzen da, polizia ikerketa horren obsesio baten kronika, ez. Eta horrek egiten du, alde batetik erakargarri ez, jartzen duelako beste orain arte behintzat asko ikusi ez den ikuspegi batetik ematen duelako gaia, eta poliziak, hau da, Basien Bullonek saria irabazi zuen aktore berri honenaren Cesar saria irabazi zuen papel honengatik, egiten du berak ikerketa buruarena, eta bere frustrazio hori ere zure egiten da, ez, momentu batean. Baina azaleratzen du oso gai gordinak, ez? Hor dagoen maskulinitate toxiko hori, gizarteak nola, puntu baten iristezara ikustera, nola neska hau inguratzen duten gizonezko guztiak izan zitezkela bere hiltzaile, ez? Eta azaleratzen ditu modu oso gordin eta errealista batean hainbat kontu. Eta egia da horrek ematen dizun tentsio hori, ez dagoela misterio hori, eta agian hori da, hemengo zinema aretoek ez estrenatzearen arrazoi nagusienetako bat, baina aldi berean ere horrek ematen dio ezberdintasun horretatik beste ikuspegi bat, ez? Eta nik gomendatuko nizueke, eta hau bai bada benetako gomendio bat, nik uste dut kasu honetan asmatu dutela, ez? Akademia hori gizartaren euneko txiki batek aukeratzen du zein den pelikularik onena, baina aukera bat eman eta... Espainiakoak ere asmatu zuen, ze gogoratu Asbestasen fanklubeko presidentea naizela, Hori da. Kontrakorik izatera bazoaz, kontu. Ez gara historian askori sartuko, baina Cesar sarietan Asbestasek berak nazioarteko film onenaren saria jaso zuen, eta Espainiako Akademiak ere urte horretako pelikularik onenaren saria Asbestasi eman zion, Rodrigo Sorogoyenen Asbestasi, eta aipatu dugu baino gehiagotan, ez gara askorik sartuko historian, ez? 9 goia jaso zituen hemen ere goiarik garrantzitsuenak. Kasu honetan ere historia erreal baten oinarrituta dago, Santoaiako heriotzaren inguruan, eta kasu honetan ere egia da intriga hori beste baino asko gehiago mantentzen dela, baina nahiko ikusten zoazen enean, nahiko previsiblea da bukaera hori, ez? Azkenean, lortzen du tentsioa beste modu batean kudeatzea, ez? Eta hori kudeatzearen nik uste dut ere pelikula honen balio erantzia hori dela, ez? Eta gero badituela bizatik isako bat, ez? Momentu bateraino, badirudi pelikula bat ikustera zoazela, eta batean gertatzen da, zerbait gertatzen da, badakigu zer gertatzen da, baina gero bigarren zatiak bestelako bide bat hartzen du oso, ez? Hori da, eta bestelako bide hori hartzeko ere urtaroak garrantzia izan zuen, ez? Eta hemen, aipagarria edo iruditzen zait, nola irabazi zituen 9 goia sari eta argazkigintza, gidoia, gizonezko aktorea Denis Menochet, Luis Tahera, soinua, musika, muntaia, denak izan zituen, baina produkzio zuzendaritza ez, eta bitan zatituta zegoen pelikula, 59 egunez grabatu dute 2 zatitan, nahiko errodaje gogorra izan da, beti errodaje bat bitan egitea beti da asko zailagoa, ze bago puntu bat berriz hastearena, ez? Naiz eta lantaldeen agendak ondo kudeatu, ez da erreza. Gero pelikulan ikusten da, igartzen da, hor dago, baina kuriosoa iruditu zitzaidan, ez? Ez ditut beste produkzio zuzendaria gutxietzi nahi, azkenean denak daukate
lan handia atzean. Bakoitzak badituela bere zailtasunak, ez, baina honek alakoak zituela eta asmatu zutela horiek bideratzen. Modelo 77 irabazi zuen justo sari hori, eta merezitako saria dudarik gabe, baina bai aipatu nahi nuke, hori eukidu badaukala hor ere konplexutasunik, eta hori ere badela gakoetako bat pelikulan sartzeko, ez? Nola eramaten gaituen Galizia horretara, nola harrapatzen gaituen eta sartzen gaituen unibertso itxi horretan, ez? Kamera bitartez eskina batetik ikusita. Eta, aipatzekoa ere, badagoela Prime Videon dokumentala, benetako true crime estiloko dokumental bat benetako kasuari buruz. Eta aipatu nahi nuen, ja, izteko, denbora ere gainera datorkigu. Eta hori, pelikula honen garrantzia, ez? Nola 5 milioien langa ja pasatuta dagoen eta 820.000 ikusle inguru joan diren zinemaretoetara pelikula hau ikustera. Eta pelikula hau ez da bikoiztu. Aipatu izan dugu. Hori da. Pelikula hau estreinatu da galegoz, gazteleraz eta frantsesez. Aspiratzita eta bikoiztu gabe. Eta naturalidadeakin nahasten dituzte hizkuntzak eta gainera azkenean izaerak desberdinak dituzten bezala, hizkuntzak ere laguntzen du, ez? Izaera hoien ezaugarriak eta azpimarratzen, ez? Eta balio izan du erakusteko ere, askotan beldurrez, ez? Irati ere esan genuen, toki askotan ez dela jatorrizko bertsioan eman baizik eta bikoiztuta, ez? Beldur hori ere gainditu behar dela, ez daukalako zerikusirik pelikula hon batek, jatorrizko hizkuntza horretan ere, hizkuntza horietan, ez? Azkenean realitatearen isla bat da. Benetak gertatuko litzatekeen hizkuntza horretan erroatuta dago pelikula, eta euneko handiak ditu galegoz, euneko handiak ditu frantsesez, eta hala ere, zifraietara iritsi da, ez? Pelikula ikusiena da Espainiar, produkzio ikusiena da, irudi errealetan behintzat, eta hori ere azpimarratu nahiko nukeen. Eta Irati ere hortxe dabiela, gaizki ohitzen ari gara, baina asteburuz asteburu eta astez aste ikusienetakoa bukatzeko eta zinema kontutaz ari garela nik ohartxo bat. Gaur 8 datorren ostiralean estreinatuko da My Way Out. Izaskun Arandiaren lan berria, oraintxe ikusiko duguna, eta astelenean hemen bertan izango dugu Izaskun, horren gaineko azalpenak eta ematen. Ze ondo, denbora darama eta merkatuetan denbora asko egin du pelikula eta proiektu pertsonal lau aurrera ateratzen, eta posten naiz. Bai, entzungo dugu, arretazarek ere zer esaten duen, eta zuk esandakoak ere apuntatuko ditugu, Lanuiz, igual, asteburu ontan. Merezi du. Patxaz ikustekoa da, bai, horregatik. Aurreko batean ez negoan ni oso aldarte honean, eta zen, ez da gian lanaren ondoren, igual gau ez nekatuta ikusteko bat, baina asteburuan tartetxo bat badukazue, probestuko dugu. Eskerrik asko Ander zure aholkuengatik, eta gure ikusleek badakizue, astelenean hementsi izango dela, ohiko orduan, ordura arte txintxibilin, eta izan.